Azken hilabetetan San Pedro taldean eraberritu diren 9 udaletxe bizitzak amaituta eta etxebizitza bulegoaren eskura daude, bizitegi larrialdiko egoeran dauden personei esleitzeko. Iruñeko udalak 487.897 euro inbertitu ditu sukaldeak eta komunak eraberritzeko, arotzeriak ordezteko eta elektrizitate gas edo berokuntza sistema berriak ezartzeko. Etxe bizitzetako 6 gizarte ekimeneko enplegu zentro bereziei edo laneratzeko enpresei gordetako kontratu baten bidez eraberritu dira. Servicios Inserlatxo SL enpresak gauzatu du kontratu hori 349.967 euroko aurrekontuarekin. Beste 3 etxe bizitzak Belate Servicios Integrales enpresak birgaitu ditu 137.925 euroan. Etxe bizitzak 1948koak dira eta hoietan ez den erreforma esanguratsurik egin. Eraberritutako etxe bizitze San Pedro multzoa osatzen duten gehienek bezala geometria karratua dute 69 metro karratu inguru eta blokeetako beheko lehen edo bigarren solairuetan daude. Eraberritzea barne hartu ditu hormak eta sabaiak pintatzea eta barruko eta kanpoko arotzeriak igorpen txikiko aluminiozko eta berairazko elementuetara aldatzea. Sukaldeak altzarietan, alikatuetan eta etxe tresna elektrikoetan ere berritu dira, bizigarritasun baldintza egokiak emateko helburuarekin. Instalazio elektrikoak, iturgintzakoak eta saneamentukoak berritu dira eta gas galdara bat jarri da ur bero sanitarioa ekoizteko eta berokuntza instalazio berrirako.